Vale, bai. Bueno, egunon guztioi eta eskerrik asko. Bueno, azteko, esan barra dugu hori, bai, pues, posten gaituela, bai, hemen eskola kirolaren inguruko foro araua eztabaidatzen egotea, egia da, gure ustez behintzat, aspaldi egon beharko lukeela martxan, baina, bueno, gaztelania esaten moduan, pues es, más vale tarde que nunca, es. Eta, bueno, gainera Euskal Herria Bildutik, ba, ulertzen dugu, es, kirola, hezkuntza fisiko eta osasun politikoek bere biziko zentralidadea hartu behar dutela gure gizartean, eta are gehiago, ba, bizitzen ari garen momentu honetan, es, zeinetan ba, pandemiak utzi duen agerian, ba, gure sistemaren zaurgarritasuna. Orduan, ba, bueno, ba, kirolak duen gaitasun eta dimentsio emozionalaz jakitun gara, baina horretaz aparte ere uste dugu kirol hezkuntza egokia egiten duen gizarte batean, ba, horrek egingo duela gero gizarte justuago bat egiteko, hau da, kirolak gero duela ondorio batzuk gizartearen eraikuntzan. Orduan, ba, bueno, ba, posten gaitu esan bezala hemen egoteak, eta bueno, bestetik bai esatea, ba, nahiko positiboki baloratzen dugula gure taldetik foru araua bere orokartasunean, edozen gauza bezala, pues, ba, euskala hobetzeko kontuak, baina bueno, nola baiteko, ba, lehen harria jartzeko eta eztabaida planteatzeko, ba, oso baliagarria dela, eta hor azpimarra berezia jarri nahi genuke, edo bueno, guretzat nahiko pozgarria izan dela, ba, bai kirola anistasunari eta bai nesken parte hartzeari, ba, egin den ba, apostua egin dela horregaitik, ezta. Izan ere, ba, bueno, gure ustez horrek eraiten duena da, nolabait gaur egun gogoeraren inguruko irakurketa, edo daukagun ereduaren inguruko irakurketa kritiko bat egiten du, ez, eta bueno, ba, hobetzeko apostua egiten du, eta hor, ba, bueno, gure taldea ere egongo da, norabide horretan jarduteko moduan. Orduan, apur bat kokapen hori egin da, bai uste dugu foru araua bera badituela utzune batzuk, eta horretan horregaitik, ez, egin ditugun ekarpenak. Alde batetik, bai uste dugu, bueno, edo jaso genuenean hemen diputatuaren agerraldian jaso genuenean foru arauaren azalpena, proposamenaren azalpena, ba, hor ikusi genuen nolabait lehenik eta behin, ba, zegoela, ba, bueno, guk egin ditugun gero harremanetan eta egin ditugun zeretan ez dela egon eragileekin nolabaiteko elkarlan bat foru araua eraikitzelako orduan, eta horretatik, ez, ere atera ira, ba, gure emendakin gehienak, esango nuke, ba, azken finean, ba, batu garelako guraso elkartekin, batu garelako federazioekin, batu garelako langileekin, pues, izan koordinatzaileekin, no dena helakoarekin, eta jaso izan ditugu, ba, eurek ere ikusi izan dituzten utxune batzuk, ez, eta hobetzeko kontu hoietatik, ba, bueno, ba, gure taldetik saiatu gara hori ekarpenalik eta kualitatiboena eta zintzoena egiten, eta uste dut batzorde honek ere, bueno, aukerak ematen dituela, eta eztabaida izan daitekela, ba, norabide horretan ekarpena benetan ba, kualitatiboki hobetzeko foru arau hori, ez, eta horregaitik, ba, batez ere gu sartu gara helburuetan, sartu izan nahi dugu foru arauak sartzen dituen helburuetan, ba, bertan ekarpen horiek egiteko, ez, eta hor, bueno, lehen emendakina edo egin duguna izan da hori, ez, pues, ikusten dugu, ba, da, bueno, guretzat lehen da biziko irakurraldian kezkagarria iruditu zitzaigun euskararen aipamen esa, ez dela agertzen euskararen zera, eta hor, ba, bueno, ba, guk gure ustetan behintzat, ba, gure hizkuntzari, gure hizkuntzaren erabilerari dagokionean, pues, gaur egun jasotzen ditugun datuak geroz eta okerragoak direnez, euskararen erabilpenaren normalizazioan geroz eta behar gehiago daukagunean, ba, nola ez den agertu ez, ba, hezkuntza prozesuaren parte den eskola kirolan euskararen aldeko apustu garbirik ez dela agertzen, bueno, apustu garbirik edo apustu esa agertzen dela, ez, zera horretan, eta hor, ba, bueno, gure ustez eskola kirolak ba, normalizazioan, euskararen normalizazioan jokatu dezaken papera oso importantea izan daiteke, eta horregaitik uste dugu edo ezinbestekotzat jotzen dugu euskara komunikazio hizkuntza bezala hartzea, ez, eta hor, ba, bai, jakin nahiko nuke, ba, gobernuko taldeek zer pentsatzen duten horren inguruan, eta batez ere
PNV-ek gobernuko kide den einean, ez? Ba, zer duen esateko gai horren inguruan. Gero bestetik, bueno, txertatu nahiko genuken bigarren helburua, badela, ez? Eskola kirolak kirol helburuetatik haratago edo hoietas aparte beste helburu batzuk sustatu behar dituela, ez? Eta guk idatzi aldugu hori helburuetan eta bueno, importantea da ora gertzea, baina gero benetan importanteena izango da praktikan pues txapelketen bitartez edo antolatzen diren ekimen ezberdinen bitartez, gero benetan hori praktikara eramatea, ez? Azken finean kirola lotzen dugu lehiakortasunarekin eta horrelako balore batzuekin eta uste dut eskola kirolak ba beste norabide batzuetan ekarpen positiboa egin alduela, lehen aipatu dan moduan beste gizarte horretan eredu horretan jarraitzeko. Hirugarren emendakina ere, aipatzen dugu guretzat garrantzitsua iruditzen zaigula kirola irisgarria izatea mundu guztiarentzako eta bueno, ideia hori foru arauean aipatzen bada ere, ba guk uste dugu helburuetara ere eramatea pues importantea dela. Gero bai aipatu nahiko nuke laugarren emendakina erretiratu nahiko genukela, kasu honetan Alderdi Popularrak norabide antzerako batean egin duen laugarrena. Bai, egin duelako norabide antzerako batean eurekin bat egiten dugu eta horrela pues askartzen dugu ere apur bat prozesua. Eta bai, helburuekin bukatzeko, gure ustez ukaezina da gaur egun pues klubek eta beste maila batean ikastetxe kontzertatu handiek, ez? Ba, zenolako pisua duten eskola kirolean, ez? Eta horrek lehen aipatuan moduan sortzen dituen balore batzuk, ez? Pues agian ez direnak igual egokienak, ez? Eta orduan badakigu ekitatea ez dela guztiei berdina ematea, baizik eta pues bakoitzak eduki ditzaken beharrak asetzen saiatzea. Orduan emendakin hori norabide horretan doa eta batez ere lotuta dago ere gure hirugarren emendakinarekin, ulertzen dugulako helburuak betetzeko edo, ez? Ba, nolabaiteko zentro txikiek bultzada berezia beharko luketela eduki eta zentratu beharko ginatekela ere, pues saiatzea alik eta aukera berdintasun gehien zabaltzen. Hori, bueno, helburuei dagokionez horiek dira emendakinak eta gero horretaz aparte beste bi emendakin jarri ditugu alde batetik kadete kategoriatik aurrera kirol federatuari bide eman behar saiola uste dugu. Más que nada, pues praktika hau aurrera eramaten ari daia da eta errealitatea den gauza bat simpleki foru arauan sartzea uste dugu pues dela logikoena, ez? Eta azkenik eta hemen, bueno, ez horregaitik igual, ez? Edo agian incluso horregaitik garrantzitsuena edo garrantzi handia duen gai bat badela, ba inspekzioarena, ez? Inspekzioaren kontuan hor azpimarra berezia jarri nahiko genuke guk. Nola baiteko badakigulako gaur egun foru aldundiak ez duela behar bezala betetzen edo behintzat hobetu daitekeen gauza bat badela, ez? Eta hor zentzu horretan edo guk ezin duguna egin da foru arau bat egin eta gero foru arau hori betetzen ez dela edo betetzen ez bada, ez? Pues ez dela bermatzen. Orduan, horregaitik proposatzen dugu gai honi zentralitatea ematea, foro arauan agertzea eta hori bermatzeko edo, pues foru aldundiak gure ustez lan hori bere gain hartu eta langile propioekin aurrera ateratzen dela ziurtatzeko baliabideak eduki ditzan foro arauan jasota geratzea ezinbestekoa iruditzen zaigu, gainera ulertuta azken lege giltzaldian, honetan ez aurrekoan, enpresa bat azpi kontratatzen zela lan hori nolabait betetzeko, edo bueno, behintzat txostenak eta informeak egiteko, eta uste dugu foru arauan idatzita eta ondo markatuta geratzea, etorkizunera begira egingo digula
laguntza emango digula, ez, edo importantea izango dela. Eta hor bai, euki izan ditugune harremanetan, Alabarrere esatea, azken esaldiarekin arazoak baldin baleu edo denalakoa, gu preste egongo ginatekeela ere, horren inguruan hitz egiteko eta kentzeko edo sabatzeko, moldatzeko edo behar dela egiteko, ez? Eta bueno, ja bukatzeko errepikatzea apur bat, bai foro arauak bere orokortasunean positiboki baloratzen dugula eta esan bezala, lehen urrats gisa hartzen dugula, baina ulertuta lan handia dugula egiteko eta bueno, gero ere urrengo mozioan sartuko gara hori eztabaidatzen, baina bueno, arazoak ere hor badaudela, gero konpartitzen dugu ere Alderdi Popularrak, ez? Gero araudia zertan materializatzen den ere horretan egongo dela koska nagusia eta gure ustez behintzat, eta uste dut nahiko konpartitua dela ikuspegi hori, aldaketak sakonak eman behar ditugula, eta uste dut legegintzaldi hau baliatu behar dugula nolabait aldaketa sakon horiek, edo behintzat norabide aldaketa bat ematen hasteko, eta apur bat fintzen joateko zein eredu, eskola kirol eredu nahi dugun eraikin. Jakin da, zegoeratan bizi garen, eta zezailtasun eukiko ditugun datozen hilabete urteetan, ez? Eta hori jakinda ere, uste dut ezin dugula hitzaki moduan erabili egoera, bizitzen ari garen egoera, eman barreko urratzak esan bateko. Baina terminando, por favor. Vale, eta hori, horretarako, aipatzea ere, Euskal Herria Bildutik gaiaren gainean egongo garela, kontrol zorrotza ginez, baina baita ere, horrelako proposamenak ere, uste dut bidea egin dezakegula, eskerrik asko. Mi esker.